Kaixo, gu Gainzuriko ikasleak gara, eta urtero bezala egutegi berri bat egin dugu. Nahi alduzu ikusi? Hau eskola osoaren lana izan da, 3 urtetik hasita 6. maila arte. Aurtengo gaia bertsolaritzaren lehena eta orain izan da, eta 12 bertsolarien ibilbidea eta bertsolaritzaren garapena ezagutzeko aukera izan dugu. Guztion artean, arteran politak egin ditugu, bertsolarien aurpegi edo kalikaturak irudikatuz. Bertsolaritzari buruz ikasi eta bertso saio bat ikusteko aukera izan dugu. Proiektu honen emaitza erakusketa hau izan da. Zuek ere gure erakusketa ikusiz gu proiektua burutuz beste gozatutako duzuelakoan. Ongi etorriak izan zaiteztela. Hau zinera? Zork ez du bukau. Hau. Ez hitxo. Asko